vino y dinero. Pertsonaia historikoa dugu Felix Arasa, Txolin. Berriogoitin sortua. Artikara eskondu zen eta bertako alkati izan zen. Baina historiak ez du horregatik jaso. Baizik, Berriozar eta Iruñerri osoan gerrilari ibili zelako duela bimende. Ala beharrez edo ala beharrez ezin jakin, euskal hiztegiak jaso ditu Felix Arasaren nolakotasunak. Aldez edo moldez jaso ere, euskal hiztegian Txolin izen arruntak hiru adiera ditu. Kaskarina, itxontzia eta edanean apur bat igaroa. Txolin, kaskarina baina arina, azkarra, argia, pizkorra, frantsesen kontra aritua eta ditua. Trompa frantsesen buruak, reilekondeak, 2000 duroko sari bat eskaini zuen Txolin harrapatzearen ordainetan. Hala ere, Txolin ez zuten sekula harrapatu. Eta Iruñerrian ibili zen abestiak dioen gizara jotake borrokan. Txolin, itxontzia bai, baina espainolez nekez hitz egiten omen zuen. Lehen, aipatu dugun, reilek konde horrek, Txolin harrapatzeko dirutza hori bando baten bidez eskaini zuen. Bando hori euskeraz inprimetzeko agindu eman zuen, euskara Iruñeko biztanle hizkuntza zeneko seinale. Abestiak ere hala dio, alkatearentzat euskara, txoriak airea bezala. Edanean apur bat igaroa, definizioi politikoki politaren atzean zer eskutatzen den errazada asmatzen. Ardurak ardura eta arriskuak arrisku, jaia eta besta gustoko omen zituen gure Txolinek. Eta abestiak dion enez, parrandari etzion uko egiten. Ardua biziki maite omen zuen, eta mozkortu ez, baina bai Txolindu egiten zela. Hortik omen zetorkion ez izena Txolin. Negu gorrian gaudela, heldu zaigu inautea, eta inauteriarekin batera Txolinen balentriak gogoratzeko garaia.